Niretzat euskara da emozionalki bizitzeko aitzaki perfektua. Eta Madrilen nola egiten duzu euskara erabiltzeko? Ez dut erabiltzen. Madrilen ez da erabiltzen? Etxean, bakarrik, etxean. Zure alabekin? Bai. Bai. Eta gainera, gertatzen dena da sortzen direla kodigo bereziak, ez? Maite zaitut, zurekin nahi dut, pozik nago, holako egoera oso oso bitxiak eta politak. Bai, edo sentipen sakonenak esan daiteke, ez da? Bai. Eta alabek egiten dute euskaraz? Bueno, txikiena agian oraindik Ez, ez. Eta nausiak bakarrik, nirekin eta momentu berezietan. Ni saiatzen naiz euskara izan dadila zerbait bizia, baina emozionalki bizia. Begira, nola dan hizkuntza azkenian, ez? Lehen esaten genuen dala nortasuna, direla emozioak. Beti saiatzen naiz antzineko gauzetara heltzera, ez? Behar ditut, baina heldutan ikastia euskara ez da erreza, ez da erreza. Bueno, ez da erreza. Niretzat meritua dauka kristona, eh? Bueno, nire guraso biak, bai, aita zein ama biak, euskaldun berriak dira. Ama hil zan, baina aitak jarraitzen du eta euskaltegira jun da, eta juten da, da pozik. Bai. Eta zu, sevillana bat, baina zerk bultzatzen zaitu euskara ikastera, baina hola. Herri batean bizi baldin bazara, bere hizkuntza ezagutu behar duzu. Hori da nire ikuspuntua, noski, baina Eta badauka zer ikusirik euskarak eta zure maitasunak norbaitengandik? Esan nahi dut, maitasunak eraman zintuen euskara ikastera, ala bakarrik jakinminak? Bakarrik jakinminak, baina, bueno, agian maitasuna baita ere, baina Ah, banekien ni zerbait. Baina ez, ez maitasuna, pertsona batekin, baizik eta kultura batekin, hori da. Hasi nintzen, bueno, gero eta gehiago maitatzen, kultura hori, eta, bueno, bere, ez dakit, baina bere jatorrizkoa edo pilar bat esan daiteke bere hizkuntza dela. Hizkuntzaren zehar, are gehiago ezagutzen duzu, kultura. Nortasuna, jendea. Nortasuna, jendea, ohiturak, ez dakit, daintzak, tradizioak, dena, dena. Euskara hitz egitea horrela, hain ondo, zenbat urte Hain ondo? Bueno, Hasi zinenetik zenbat tardatu duzu, gutxi gora behera, eh? Bai, bueno, urte bete. Urte betetan bakarrik? Urte betetan, bai. A ber, a ber, a ber, txen, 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 txen. Orain dela urte bete ez zenuen bat ere euskararik hitz egiten? Ez, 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 ez. Bueno, bakar bakarrik eskerrik asko, agur, baina orain dela urte batzuk, baita eskerrik asko, kaixo eta agur ere, guztiz, ez ezaguna ziren niretzat, eh? Nik esango nuke mamia dagoela, gogoa edukitzean. Eta lan egitean, noski. Ni suposatzen dut jendeak esango zizula, ui, oso zaila da euskara ikastia eta Bai, hori da aitzakia. Eta horregatik, ni ez nintzen hasi, lehenago ikasten. Jendeak esaten zidalako oso zaila da, Reyes, ezinezkoa da ikastea. Nik badaramat, nire bizitza osoa saiatzen eta ezin dut. Ba, jolin, eta ja, azkenean, eta, bueno, nik esan nuen, ba, zertarako ikasi, ez zertarako ez, ba, baina gero ja, esan nuen, ni saiatuko naiz, nire kabuz. Ea hain zaila den. Desberdina dela, esango nuke nik, eta horregatik hain zaila da. Baina hori aitzakia bat da, eh? Aitzakia merkea gainera. Oso gustatzen zait hori niri. Aitzaki merkea. Bai, bai, hori da. Eta merezi duela argi dago. Arrazoi garrantzitsuena agian izango litzateke zuretzat hizkuntza herri baten nortasuna dela eta zuk horrela ulertzen duzula. Hori ulertzen den momentuan, nik uste dut hori dala motorrik, garrantzitsuena, ez? Bai. Bueno, azkenean gogoa, hor dago koska. Gogoa baldin badaukazu, aurkituko duzu, ba, denbora. Agian zuk, ez dakit, baina gogoa daukazu, gimnasiora, joateko egunero, eta topatzen duzu, ez dakit, zure momentutxu, ez da? Gauza bere euskararekin. Agian beharko duzu urte bat, 2 urte, 10 urte, berdin zait, baina mamia da ikastea. Urtebete euskaltegian matrikulatuta ikasi duzu euskara. Horrela, gainera. Bai. Bueno, ni, egia esan dizut, ni harrituten nau. 12 hilabetetan ikastia euskera hain ondo. Ikasi dudana urtebete izan da, baina ez du, dena ikasi noski. Falta zait asko eta, bueno, horregatik, ba, asmoa da jarraitzea euskaltegian, eh? Ni jarraituko dut, ikastaro honetan.